me vería obligado a decretar su expulsión del colegio. La expulsión. Pero óyelo bien. Si un día se te cierran las puertas del colegio, también se te cerrarán las de esta casa. ¡Cállese, le digo! La actitud razonable e inteligente de las patronales que han sido capaces de subordinar cualquier tentación a lo que significa el objetivo importante de la modernización del sistema educativo. Aspaldianik arazo ezberdin asko ditugula ikastetxe askotan, eta horietako kasu askotan arazo horiek konpontzeko zailtasunak ditu ikastetxe bakoitza aurkitzen delako nahiko bakarrik, eta orduan arazo komun asko ditugunez batez ere biltzeko eskubidearen, kontrolaren eta horrelako kontuen inguruan hori alde batetik salatzeko eta ikastetxen artean elkarlana bultzatzeko. Eta horretarako ditugu maiatzaren 6ko mobilizazio eguna ikastetxeetan, eta hori esan duan bezala, bai salatzeko eta ikastetxeak elkartzeko hemendik aurrera begira elkarrekin lan egiteko. Batez ere eskatzen diogu bai ikastetxeetako zuzendaritzei eta irakaslei ere beraiek ikastetxea aurrera eramaten duten importantziagatik, baina batez ere kontu guzti hauek dekretu berritik datoz eta horregatik bai delegaritzari bai Euskal Gobernuari eskatu behar diogu egin dituen hainbat erreforma eteteko eta gure hitza ikasleon hitza errespetatzeko. Du hast mich. Bueno, horren kontuan nik uste dut pertsonalki ikusten ari direla ikasleen mugimendua nahiko garrantzitsua dela, hezkuntza bat gizarte baten oinarrietako bat delako, oinarri garrantzitsuenetako bat, eta ikasleak mobilizatzea arazo bat da, horregatik greba eskubideak ikastetxe gehienetan oztopatzen dira, horregatik biltzeko eskubidea ez da hasiera batetik aitortzen, mugimendua egon ez den ikastetxeetan asanbleak sortzeko eta biltzeko eta horrela arazo handiak izaten dituzte eskubideak diren arren ez daudelako inon idatzita. Paroak dituko dira ikastetxeetan, 11-etatik aurrera, 1-etik aurrera, eta ikastetxe ezberdinetan ekintza ezberdinak burutuko dira, ikastetxe bakoitzak bere arazo nagusien lanketa moduko bat egingo du, eta batez ere izango da salatzeko eguna, eta bestetik ere prestatzen ari gara halako ekitalditxoren bat edo horrelako estiloko zerbait, ikastetxe ezberdinek dituzten arazoak komunean jartzeko, eta elkarrekin horiei nola erantzungo dieten ikusteko eta hitz egiteko euren artean ikastetxe batzuetako ideiak beste ikastetxe batzuei laguntzeko. Eta ondoren, ordu batetan, deitu da kontzentrazio bat delegaritza aurrean, esan duan bezala dekretua delako honen jatorria, eta ikasleok sufritzen ari garen kontrol guzti hau gehi beste arazo guztiak salatzeko, ikastetxe guztiek egingo dugu kontzentrazio bateratu bat. Mugituak diren ikastetxeetan, Koldo Mitxelenan, Mendebalden eta Ekialden batez ere, nahiko mugimendua ikusten denez eta aspalditik jazetorrenez, kontzientziazio maila handia dagoelako, erantzun nahiko handia espero da. Koldo txiki, Ekialde txiki eta Mendebalde txikin ere arazoak ikusten ditugu, batez ere greba eskubidea ditzeko
gurasoen baimenak behar dituztelako, baina hala ere erantzun sendoa espero da. Eta ikastetxe berrietan, orain arte mugitu ez diren ikastetxe batzuen partetik ere erantzuna espero da, adibidez Unamunotik, ikasbideatik eta segurazki Jesus Obrerotik ere bai. Maiatzaren 6a esan dudan bezala ikusten da ikastetxen arteko elkarlan horretarako hasiera puntu importante bat bezala. Orain arte izan ditugun arazoak bakoitza bere aldetik ibili da hoiei aurre egiten eta nahiko zailtasun handiekin, eta hemendik aurrera maiatzaren 6aren egun hau ikusten da abia puntu bezala ikasle mugimendu berri bat lotzeko, ikastetxeak elkarren artean lortzeko, eta hemendik aurrera elkarrekin aritzeko batak besteari lagunduz eta elkarren artean arazo komunei aurre eginez eta konponduz. Bai, deitu nahiko nituzke ikasleak, batez ere ez bakarrik mobilizatzera egun horretan, baizik eta ere hemendik aurrera beraien ikastetxeetan kontzientzia duten pertsonen artean mugimendua sustatzera eta ikasle mugimendua lotzera, batez ere modu asambleario batean, azkenean ikasle mugimendua da hezkuntzaren oinarri sakonetako bat, eta hezkuntza aldatuz gero nik uste dut gizarte aldatu dezakegula. Horregatik egin nioke batez ere edozein ikasleri, batez ere Gasteizen nire hiria dela, mobilizatzeko eta esna egoteko.